European Capital, Green Capital, Victoria Gasteiz 2012. Europar hiriburutza berdea gazteiztar guztion lorpean izan da, instituzioena, baina bereziki hiritarrena. Beraiek izan dira urteetan zehar iraunkortasunaren alde egindako apustuaren arduradunak. Urte honetan, Gasteiz mundura aurkezteko aukera dugu, milaka gauza ditugu harro egoteko, baina batez ere, hiriburutza berde honek, Euskadi iraunkorrago baten alde aurrera eramaten ari garen politikak sendotzeko balio behar du.